Bueno, pagoaz B2 ariketarekin, bai? Esaten digu, izan bedi fx berdin x zati x berbi gehi bat funtzioa. Bueno, funtzio hau da funtzio arrazionala. Esaten digute, orain egingo duguna izango da A atala. Azter itzazu funtzioaren gorakortasun eta berakortasun tarteak eta maximo eta minimo erlatiboak. Bueno, egin beharko dugunerako lehenengo eta behin behar dugu funtzio honen definizio eremua zehaztea. Orduan, funtzioa razionala danez, bere definizio eremua izango da R osoa ken izendatzailea 0 egiten dituzten balioak. Orduan, lehenengo eta behin ikusiko dugu, ia ze balioekin izendatzailea 0 egiten dan. Horretarako hartzen dugu izendatzailea, x berbi gehi bat, eta berdin 0 egiten diogu. Orduan, x berbi berdin minus bat, eta ikusten duzuen bezala, hau ezin egin. Geratuko litzaiguke x berdin erro minus bat. Hau ezin dugu kalkulatu, ezin dugu egin. Horrek zer esan nahi du? Izendatzaile hau ez dela inoiz 0 egingo. Beraz, funtzio honen definizio eremua izango da R osoa. Bueno, hau argituta, bagoaz orain bai, lehenengo hasiko gara puntu singularrak kalkulatzen, maximo, minimo, erlatiboak. Bai? Orduan, puntu singularrak kalkulatzeko egin behar duguna da deribatua berdin 0. Hori da egingo dugun planteamendua. Orduan, horretarako lehenengo eta behin funtzioa deribatu egin behar dugu. Eta funtzioa razionala danez, zatiketaren araua aplikatu beharko dugu. Izendatzailean x berbi gehi bat eta hau dana berbi. Eta zenbakitzailean goikoaren deribatua dala bat, bider bekoa x berbi gehi bat, ken goikoa x, bider bekoaren deribatua dala 2x. Bueno, eta hau garatzen baldin badugu, geratuko zaigu bat ken x berbi, zati x berbi gehi bat berbi. Bueno, orduan esan dugu, egin behar dugun planteamendua dela deribatua berdin 0. Bai? Horrela kalkulatuko ditugu puntu singularrak. Orduan, bat ken x berbi zati x berbi gehi bat berdin 0 egingo dugu. Eta zelan ebasten dugu hau? Bueno, izendatzailea pasatuko dugu biderkatzen beste aldera. Eta biderkatzen pasatzerakoan bider 0 egingo dugunez, guztiz desagertuko da. Orduan geratuko zaigu, bat ken x berbi berdin 0. Minus x berbi beste aldera pasatzen baldin badugu, bat berdin x berbi geratzen zaigu, eta orduan hemendik ateratzen dugu xen balio izan behar duela plus minus bat. Honek zer esan nahi du? Bueno, bi puntu singular aurkitu ditugula, minus bat eta plus bat. Baina jakin behar dugu puntu singular hauek maksimoak edo minimoak diren. Orduan horretarako taula egiten dugu, momentu bat. Gainera taula honen laguntzagaz, ez dugu bakarrik jakingo puntu singular horiek maksimoak edo minimoak diren. Jakingo dugu ere bai, funtzioa noiz dan gorakorra eta noiz dan berakorra. Orduan, hemen jartzen dugu badakizue fx, funtzioaren errenkada izango litzateke hori, eta hau deribatuarena. Eta gogoratu beti esaten dugula goiko marra hau islatu egin behar duela funtzioaren definizio eremua. Kasu honetan, funtzioaren definizio eremua da R osoa. Horrek esan nahi du, hemen daukagula minus infinito eta hemen infinito. Eta ez dagoenez asintota vertikalik, hau da, ez ditugunez definizio eremutik balioak kendu, izendatzailea ezin dalako 0 egin, hemen ez ditugu asintotak jarri behar. Asintotak egongo balira, asintota vertikalak edo definizio eremutik balioren bat kendu izan bagenduan, orduan hemen markatuta egon beharko lirateke. Baina hemen markatu behar ditugun balio bakarrak kasu honetan dira puntu singularrak, minus bat eta plus bat. Orduan ordeneak jartzen ditugu, minus bat eta plus bat, eta orduan orain ikusiko dugu zein dan deribatuaren ikurra tarte bakoitzean. Orduan minus infinitotik minus batera balio bat hartzen baldin badugu, adibidez minus 2, eta deribatuan ordezkatzen baldin badugu ikusiko duzue deribatuak ematen duela negatibo. Horrek esan nahi du funtzioa dela beherakorra. Minus bat eta bat artean balio errezena hartzen baldin badugu, adibidez 0, eta hemen ordezkatzen badugu, positiboa ematen du deribatuak, horrek esan nahi du funtzioa gorakorra dela. Eta begira, ikus daikegu minus bat hau zer izan behar duen, lehenengo bere egiten badu eta gero gora, hau izan behar da minimo bat. Orduan, jarriko dugu horrela minimoa. Eta, gero batetik infinitora hartzen dugu balio bat edo zein, adibidez 10, eta ordezkatzen baduzu hemen, ikusiko duzu ematen duela, deribatuak ematen duela negatibo. Orduan, funtzioa izango da berakorra.
Orduan, baten inguruan funtzioak lehenengo gora egiten badu eta gero bera, horrek esan nahi du bat izan behar duela maksimo bat. Jartzen dugu horrela maksimo. Orduan, taula honekin erantzun dezakegu A ataleko galdera. Azter itzazu funtzioaren gorakortasun eta berakortasun tarteak eta maksimo eta minimo erlatiboak. Orduan, jarriko dugu gorakorra, eta gorakorra taulan adierazten dan bezala izango da minus batetik batera. Beraz jartzen dugu horrela, minus batetik batera. Beherakorra izango da minus infinitotik minus batera eta batetik infinitora. Eta gero daukagu minimo bat, minimoa eta maksimoa ere badugu. Maksimoa. Zer gertatzen da minimoa eta maksimoarekin? Tartearen itxura berdina daukate, baina honek puntuak dira. Orduan, puntuak direnez eta grafikoak kokatu beharko ditugunez, eman behar ditugu bere bi koordenadak. Lehenengo koordenada ezagutzen dugu. Minimoaren koordenada da minus bat, xen koordenada minus bat, xen balioa. Eta maksimoa egongo da x berdin bat puntuan. Baina, esan dudan bezala, puntu osoa behar dugu. Hau da, bigarren koordenada hau eta hau izango litzateke iren balioa. Orduan, puntuetan iren balioa kalkulatzeko egin behar duguna da xen balioa funtzioan ordezkatu. Funtzioa hemen dugu. Orduan, ordezkatu beharko genduan hemen x zati x berbi gehi bat. Orduan, bi balio hauek ordezkatzen badituzu, ikusiko duzu ematen duela minus 0,5 eta plus 0,5. Honekin lehenengo atala erantzun da. Goazen orain bigarren atala erantzutera. Bigarren atalan eskatzen digute zehazteko funtzioaren asintota vertikalak eta horizontalak. Kontua da asintota vertikalik ez dagoela. Gogoratu esan dugula definizio eremua dala R osoa. Orduan hemen ez dago asintota vertikalik. Asintota vertikalak egoten dira definizio eremuan balioak kentzen ditugunean. Izendatzailea 0 egiten dutelako, adibidez R osoa ken ez dakite, asmatzera noa, plus minus bi. Ikusi dugu plus minus bi balioekin izendatzailea 0 egiten dela eta orduan definizio eremutik kentzen ditugu. Orduan hemen, segurazki aurkituko genduzan asintota vertikalak minus bian eta plus bian. Baina gure kasuan, ez dagoenez, hau da ez ditugunez kendu behar izan balioak definizio eremutik, badakigu ez dagoela, momentu bat, jarriko dugu, ez dago asintota vertikalik. Ez dago asintota vertikalak. Vertikalak ez daude. Momentu bat, ez daude asintota vertikalak. Orduan, zer gertatzen da horizontalekin? Aztertuko dugu horizontalak dagozan. Eta horizontalak dagozan ikusteko egingo duguna izango da kalkulatuko dugu funtzioaren limitea infinitoan eta minus infinitoan ere bai. Ohituraz bietan egiten dugu beti. Orduan, funtzioaren limitea infinitoan eta minus infinitoan. Azkenean aztertu behar dugu joera bietan, ezta? Orduan, x zati x berbi gehi bat eta x zati x berbi gehi bat. Orduan, begira, funtzio arrazional baten limitea aztertu behar genduanean infinitoan egin behar genduana zan mailak konparatu. Goikoaren maila eta bekoaren maila. Hemen ikusten duzuen bezala izendatzailearen maila zenbakitzailearena baino handiagoa da. Orduan, hori gertatzen zanean emaitza izaten zan 0. Orduan, jarriko dugu hemen 0 eta listo. Minus infinitoan zer egin beharko genduan? Plus infinito jarri eta x dagoen lekuetan minus x jarri parentesiekin. Kontua da, bekoaren maila jarraituko duela goikoarena baino handiagoa izaten. Orduan, aldaketa horrek egin arren, emaitza berriro ere ikusten dugu 0 izan beharko duela. Beraz, ez du merezi, biltea moldaketa horiek egiten. Orduan, badakigu asintota horizontala badagoela, momentu bat, eta asintota horizontala dagoela, i berdin 0 zuzenean. Hau da, hemen limitea kalkulatzen dugunean infinitoan eta minus infinitoan emaitza balio bat baldin bada, eta 0 ere balio bat da, orduan badakigu asintota horizontala dagoela. Batzutan hemen balio bat agertu beharrean infinito ematen digu. Horrelakoetan, esango genduan ez dagoela asintota horizontalik. Bukatuko dugu hau aztertzen, orain egin behar duguna da ikusi, asintota horizontalaren gainetik edo azpitik joango dan funtzioa, bai infinitoan zein minus infinitoan. Horretarako egiten duguna da, hartzen dugu oso handia dan balio bat, adibidez 1000,
eta oso txikia dan balio bat, adibidez minus 1000. Bai, eta zer egiten dugu? Ordezkatzen dugu funtzioan, eta ikusten dugu ematen duen balioa 0-ren gainetik edo azpitik joango dan. Kasu honetan, 1000 ordezkatzerakoan ikusten dugu 0,00 zer ematen duela, hau da, 0-ren gainetik, baina minus 1000 ordezkatzerakoan ematen du minus 0,000, hau da, 0-ren azpitik dagoen balio bat. Bueno, orduan, honekin zehaztu dugu, funtzioan asintota vertikalik ez daudela, eta horizontalak ikusten duzuen bezala, I berdin 0 zuzenean daudela. Goazen orain, 3. atala egitera hurrengo diapositiban. C atalean eskatzen digute, irudikatu grafikoki funtzioak eta I berdin x zati bi zuzenak mugatutako eskualdearen azalera. Azalera hau margostu alizateko edo irudikatu alizateko, bi funtzioak, fx funtzioa eta ematen diguten zuzena, grafiko berean margostu behar ditugu. Orduan, hemen daukazue fx funtzioa irudikatuta. Zelan egin dut? Kokatu ditut alde batetik minimoa eta maksimoa, kokatu ditut ere bai azintota horizontalaren adar infinituak, eta gero kalkulatu dut funtzionek daukan ebaketa puntu bakarra, dagoela 0,0 puntuan. Eta orduan gero bildu egin ditugu grafikoan genituen datu guztiak, eta orduan geratzen zaigu horrelako forma daukan funtzioa. Hau izango litzateke fx funtzioa. Orduan orain irudikatuko dugu grafiko berean I berdin x zati bi zuzena. Orduan, I berdin x zati bi zuzena irudikatzeko balio taula bat egingo dugu. Orduan, balio taula honetan, konprobatuko duzue, ebaketa puntu bakarra dagoela, dala 0, 0, eta gero beste puntu bat bilatu nahian, x-eri adibidez bat balioa ematen baduntzagu, iren balioak ematen digu bat zati bi edo 0,5. Orduan, kokatuko ditugu orain bi puntu hauek grafikoan eta bilduko ditugu hemen eskatzen diguten zuzena margostuz. Kokatu ditut 0,0 puntua eta bat 0,5 puntua. Eta biltzerakoan irudikatzen dugu horrelako zuzen bat. Zuzen hau pasatu beharko litzateke ere bai puntu honetatik. Ze minus bat ordezkatzen baldin badugu x-ean ematen du minus 0,5. Baina oso zaila da, iPadarekin ez, tabletarekin marra honek egitea. Orduan, atera zait gutxi gora bera. Ez dago txarto, orduan, urdinez margostuta dagoen zuzen hau izango litzateke I berdin x zati bi zuzena. Orduan, bi funtzio honek mugatutako eskualdearen azalera izango litzateke bi hauen artean geratzen diren bi eremu honek. Orduan, hartzen dugu beste kolore bat, ez dakit, momentu bat. Adibidez, horiz egingo duguna izango da margostuko dugu bi funtzioen artean geratzen den eremua, eta horrela bukatuko genduan 3. atala. Arraroa da eremu honen azalera ez eskatzea, baina ez du eskatzen, beraz ez da egin behar. Margostearekin, irudikatzearekin grafikoki, bukatuta egongo litzateke C atala. Goazen orain hurrengo diapositiban D atalarekin. Eta bukatzeko ja azkenengo atala. Esaten du, kalkulatu funtzioaren jatorrizko funtzioa, hau da, integrala, hemen eskatzen digute integratzeko gure funtzioa, jakinik x berdin 0 denean bat balioa hartzen duela. Ematen diguten bigarren datu hau behar izango dugu karen balioa kalkulatzeko. Baina lehenengo eta behin jatorrizko funtzioa kalkulatu behar dugu, beraz integrala. Orduan, egin behar duguna da fx funtzioa integratu. Fx funtzioa da x zati, x berbi gehi bat, dx, horrela jarriko dugu. Orduan, honen integrala nik argi eta garbi ikusten dut. Hemen hau izan behar da logaritmo nepertarra. Zergaitik konturatzen gara logaritmo nepertarra izan behar duela. Ze goikoa, zenbakitzailea, izendatzailearen deribatua izan zitekeen. Nik oneri bi bat jartzen badeutzat, orduan ja badaukat goian bekoaren deribatua. Eta hori da gertatzen dana, hau da, nik logaritmo nepertar bat deribatzen dudanean, hori da lortzen dudana. Goian bekoaren deribatua. Orduan, zer egingo dut? Sartuko dut behar dudan bi hori. Egingo deutzat x honeri, zatiki honeri bider bi. Kontua da, bider bi egiten badiot barruan, kanpoan, zati bi egin beharko deutza dela, horrela konpensatu egiten dut eta bardin geratzen da. Baliokideak honek bi adierazpenak baliokideak izaten jarraitzen dute.
Orduan, orain, bai, goian daukadanez bekoaren deribatua, badakit honen integrala izango dela logaritmo nepertarra. Beraz, integral honen emaitza da bat zati bi bider ln x berbi gehi bat gehi k. Orduan badaukagu jatorrizko funtzioa. Jatorrizko funtzio honetan zer dakigu? Momentu bat, kopiatuko dut hemen, jatorrizko funtzioaren adierazpena, bat zati bi bider ln x berbi gehi bat gehi k. Zer dakigu funtzioen buruz? X denean 0 bere balioa dala bat. Horrek esan nahi du X-ean ordezkatzen baldin badot 0 balioa, orduan funtzioak eman behar duela bat. Eta hori da egingo duguna. F0 berdin bat. Beraz, bat zati bi bider ln 0 gehi bat, ze X dagoen lekuan 0 ordezkatzen baldin badugu, 0 berbi da 0, gehi k berdin bat. Orduan, bat zati bi bider ln bat gehi k berdin bat. Zein da kontua hemen? Ln baten balioa dala 0. Ln bat sartzen badozue kalkulagailuan ematen du 0. Orduan, 0 bider erdia, 0. 0 gehi k, k. Beraz, k berdin bat. Orduan, zelan geratzen zaigu jatorrizko funtzioa? Fx izango da bat zati bi bider ln x berbi gehi bat. Eta hau izango litzateke eskatzen diguten jatorrizko funtzioa.